Lan eremua diskriminazioz josia egon den eremu bat da, betidanik sufritu izan dugu arrazoi ezberdinegatik. Zenbait lanetan beharrezkoa da emakumeentzat 5 zentimetrotik 10 zentimetrotarako takoiak erabiltzea. Hau oso kaltegarria izan daiteke emakumeen osasunean. Berdin dio taberna batean edo nasan lan egiten baduzu, diskriminazioa lan eta esfera guztietara heltzen da. Azkenengo urteetan olinpiadetara joan diren emakume kirolariak haien jantziak aldatzeko eskatu dute. Jantzi horiek ez dira erosoak kirola egiteko. Jantzi hauek askotan genitaleetan sartzen zaizkie, edo ez dute behar bezala haien gorputza babesten. Gainera, askotan, emakumeen gorputzak sexualizatu egiten dituzte jantziak dira. Sally Ride lehenengo astronauta estatubatuarra espaziora bidai bat egitera bidali zutenean, bere kideek 100 tanpoi esleitu zizkioten aste baterako bidai baterako. Olinpiadak eta NASA eredu urrunak dira, baina diskriminazio hau irudikatzen dute. Soldata ezberdintasuna, jasarpen sexuala lan eremuan, uniformea edo janskerarekin zerikusia duten diskriminazioak. Aski da, matxismoa lan eremutik kanpo nahi dugu.